Eta gaurkoan liburu baten aurkezpenarekin aurrera eginen dugu bigarren elkarrizketan, liburuaren egilearekin egoteko aukera izanen dugu Judith Ruiz de Munain, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Eta hementxe dugu liburua, ez naizen okertzen, Zukafuka Muxuka. Azte izenburua, liburuak, nondik data? Ba, bai, izenburuaren jatorria nahiko berezia da. Berez, ba, behin hitz egiten, ba, ez du Jokinekin zara, ba, nola euskeraz idaztea, sexua edo erotismoari buruz oso zaila da. Zen, niri behintzat iztegi falta nabarmena neukan, eta jartzen nintzen idazten eta oso zaila egiten zitzaidan, ez? Orduan, esaten genuen, eske ez daude hitzak, gaztelera zaila ez daude hitz pila bat, baina ez daude hitzak igual indarrak dakatena edo, eta adibidez esaten genuen, ba, zukatu, fukatu edo ingelesetik bai hartzen edo, eta heldu ginen honetara, zukatu, fukatu, musukatu, eta hori da izenburuaren jatorria berez, zukafuka, musuka. Oso, inortzuk izan zarete liburuaren sortzaileak? Ba, berez, nik idatzen dituen lehenengo ipuinak, eta gero, ba, Jokinek ikusi zituen, erakutsi nizkion, eta berari iruditu zitzaion, ba, ba, oso aukera ona, ba, berak marrazkiak itzeko, eta iruditu zitzaion aukera bat, ba, zehose desberdina egiteko, euskaraz. Eta bera, Patxirekin dauna da, eta Patxirekin hitz egin da gero, ba, Patxiri interesatu zitzaion, ba, ipuinak itzuli eta moldatzea. Eta Patxiren bitartez heldu ginen txalapartara, eta Mikel Soto dela editorea, ba, baiezkoa eman zuen, bere literatura zailan. Eta hemen gaude, urte bete pasada, hasi ginenetik elkarrekin hirurak lanean, eta orain atera da liburua, ekainean. Zenolako harrera izan du? Ba ez dakit, nire inguruan, claro, nire lagunek, nire bezagunek eta hartu dute liburua, erosi dute, eta oraingoz beraiek esan dakoa, ba, ona da. Baina, claro, lagunak bai ez dizute esango zer txarrik, ez dakit, nik espero du jendeari gustatzea. Oso, bueno, aukera badago, ez? Beraz erosteko ja dagoeneko liburu. Bai, bai, ekainak batetik dago dendetan, elkarren edo beste dozein dendetan, eta internet bidez bai erosileik dozein dendetan. Oso, horrelako generoan idazten duzun lehenengo liburua da? Bai, da lehenengo liburua idazten dudana. Bai. Bai, eta horako generoan, ba, bai. Ba, joan nintzen idazten, pixkanaka eta konturatu nintzen arte, ba, ba, ja, batzu ban euskala, eta ja, zanon, ba, ingo di sorta bat osoa edo, ba, neuskanean hogei bat dira, pues, orduan erakutzen nizkion Jokini, eta berak esan zon, jo, ba, bai, hori egin genezaken. Oso, nola bururatu zitzaizun horrelako ipuin sorta bat egitearena? Ba, bueno, pues, esan bezala, hasi nintzen, pues, kontuatu nintzen euskala ja bost edo zei ipuin mota antzerakoak, ez? Orduan, ba, ba, pentsatu nuen, ba, jarraitu nuen olakoak idazten, eta danak ez neuzkanean erakutzen izkion Jokini, eta berak esan zuen baiet bezala, eta bukatu nituen eta egin nituen geixa, ba, gabonak aldera edo, orain dela bi urtetako gabonak aldera edo, bukatu nituen ja danak. Azkenen goa idatzi nahuena izan zen, Olentxero eta Mari Domingi nola esagutu ziren kontatzen duen ipuin bat. Osandi. Bueno, nola dago egituratua liburua? Ipuin laburra dira, eh? Bai, ipuina dira, ipuin laburra dira, dira, hogei ipuin. Horietako bat da poesia antzerako bate bai, nik Patxiren itzulpena ikusita gero rap bat gehiago dirudi poesia baino, baina oso polita geratu da. Dira, hogei ipuin nahiko motz, eta nik uste dut irakurtzeko orain udan oso errez irakurtzen direnak, bai. Banan-banan irakurtzeko modukoak. Patxik esaten zuen, ba, dila, hogei gerezi bezala, ba, egunero bat dastatzeko. Bueno, ipuin erotikoak dira, zenolako estiloa erabili duzu, hau burutu alizateko? Estiloa, ba, ez dakit, ba, azkenean bakoitzak irakurtzen duenaren arabera, ez, ba, bere estiloa sortzen joaten da, ez, eta, ba, ez naz fijatu estilo askoretan, egia esan, joan naz idazten, ba, normalean idazten duan bezala. Normalean hitz egiten protagonista dira emakumeak, emakumeak nire adinekoa, gainera, ez oso gazteak, edo ez bada esaten, normalean ez da esaten asko adina edo fizikoa, zen ez zait iruditzen hain garrantzitsua olako egoeratan, baina bai, emakume baten aldetik kontatutako ipuine dira, noski. Zein da, helarazi nahi duzun mezu nagusiena, liburu honen bidez? Ba, ez dago mezu bat ola sakona esateko, ez? Pixka bat, nahi duena esan da, ba, disfrutatu dezakegula seksualitateaz eta erotismoaz, ez? Hainbeste tabu gabe, ez?
Eta hau da, ba, modu bat adierazteko, ez? Bakoitza dazkagun fantasiak, ba, hemen isladatzen dira azkenean, bueno, bakoitza, ba, neria behintzat, eta, pues, gehienetan, jende gehienak dazkana. Ez dira ez da oso fantasia exotikoak esateko, zen lehen, nira, danak ikusita gero, zan nuen, ba, nahiko pertsona normala naiz. Baina, bai, hor da, de... Badute zer ikusia ipuinen artean, erlazorik badute, ala... Ba, ez dakate erlazio handirik, egia esan, ipuin bakoitza da, bakarrik irakurri daitekena. Ez dago erlaziorik pertsonaien artean, ez dago bat ere erlaziorik. Bai, igual ikusi daiteke, kutsu bat, non, emakumea, bai, bere... ez dakit, bere indarra edo agertzen duena. Ez nuen nahi besta ipuinak izatea betiko larrosaz kolorezkoak, ez? Baizik eta pixkat bakoitzak nola sexualitatearen bidez ebai bere burua aurkitu dezakeen pixka bat, eta ez dakit, bere askatasuna bebai erakutsi hor, ez? Zer ikasi duzu lehenengo liburuanekin? Liburuanekin? Ba, oso ondo pasadut, egia esan, luxuzko lankideak izan ditut, Patxi Zubizarreta eta Jokin Mitxelena, ez dira nolalaikoak euskal literaturan. Eta beraiek egin dute lan gogorrena, niri behintzat iruditzen zaidana lan gogorrena. Nik idatzi ditu nuen dela urtebete edo ipuinak ja sorta osoa. Eta gero, ba, Patxi egonda moldaketa egiten, bo, nik ebai errepasatzen ditu, nola, eta Jokin bere marrazkiekin, nik zer esango nien beraiei. Olako artista pare batekin ezin duzu, bakarrik esan zakezu, bai, da zora garria, ezin duzakezu, baina izan da esperientzia oso polita. Eta gero, ba, editoriarekin ebai, Mikel Sotorekin, ba, erlazioa oso nahi izan da, eta... Eta egia oso jende jatorra da dena. Beraz, esperientzia polita ez, eta erreixa egin. Bai, egia esan, ez da nire lana, ni berez ingenieroa naiz, ez naz idazle profesionala. Orduan, hau niretzako da aventura bat bezala bizitia. Horregatik, elkarrizketak egitea, edo telebistara etortzea, edo ba, pues, niretzako da esperientzia berri bat, eta ba, gozatzeko hartzen dudan denbora bat. Bueno, berez zitasun polita dauka, ez? Irudiei dagokionez Japoniako genero bat, ez? Erabili du. Bai, Jokin Mitxelenak takasaletasuna handia Japoniari irudietara. Eta berari gustatzen zitzaion asko genero bat, dala Shunga generoa, japoniarre generoa. Eta dira, marrazki klasikoa, japonekoak, ba, beti ohituta gaudenak ikustean pertsonei japoniarrak, edo samurai bat, edo hola, elaboratua, olatuekin, dala. Baina kasu honetan, dira marrazki batzuk logeletan jartzen zirenak, eta marrazki erotikoak ziren. Orduan, estiloa japoniarra, ba, bizitza guztian, ulertzen duguna estilo japoniar moduan, baina, ba, erezitasun horrekin direla erotikoak. Orduan, Jokinek egin duena da, saiatu egiten euskal xunga bat, eta berez marrazkiak, esautzen bai, kuriositatez behiratzen baituzue interneten edo xunga irudiak, ikusiko duzute badakatela berezitasun hori. Dira oso esplizituak eta detaile handiarekin. Eta, bueno, ez dakit, nola bururatu zitzaien berari ipuin erotikoak Japoniako genero honekiko lotzearena? Ba, berak ezagutzen zituen, dago Hakusoi edo Hokusoi ez dakit nola den, artista japoniar bat oso famatua, olatu hori, hain famatua dena japoniar marrazkien artean, dago olatu bat beti agertzen dena, Fuji mendiarekin eta hori, hori da beria. Dago marrazki bat oso famatua dela, nola da, arrantzalearen emaztea. Eta dago emakume bat, olagarro batekin nola bilduta hola. Eta berari gustatzen zaion tapatxiri bai patxekete ezagutzen zuen irudi hori. Eta berak argi ikusi zuen hasiratekan, osea, nik uste dut berak gogoa zeukala hori egiteko, zen gustatzen zitezkion irudi mota horiek eta hortik hartu zuen hasiratekan bai. Oso ongi, edo zein zuzendu dago liburua? Ba ez, ba, ondo pasatu du nahi duen edonorentza da. Nik gomendatuko nuke ba hori esan dugun moduan, ez? Ba, egunero irakurtzeko ba satitxo bat, ez? Eta historiotxo bat, eta ba, ondartzarako edo orain uda datorrela, oso ondo datorrela. Ba, eta Beronekin gainera ez da. Beronekin agian larregi. Osa, gibo duzu beste ez zer esku artean ikusita esperientzia ona eta polita bizitzen duzula liburuan. Bueno, nik uste dut, idaztea gustatzen zaionari beti idazten duela, ez? Kasualitatez hau publikatu izan da. Nire amak esango luken bezala, jamia, no sabes eskribi otra cosa, ba, ez da erresa, ez, olako liburu bat
plazaratzea gure gizartean eta bizi behar duzu herri txiki batean, aurrek dazka, zuela, baina, bueno, berdin da. Ba, bai, beti dakatzea zehozen esku artean. Gustatuko leitzea dake idaztea zehozen luziagoa, baina zaila egiten ari zaitez da erresa. Historio baldu zeluzea idaztea. Oso handi jo ditu, mila esker, xala telebistan ez eta atxik zorionak liburuagatik, eta ongi izan. Eskerrik asko. Mila esker.